Kaixo, gu ginen saioa eta nahiara gara eta jakintzaren 50. urte horrenaz izango dizuegu. Jakintza sorrera, 1973 garren urtea antigo gazte batzuen kultur batzorde bat antolatu zuten. Garai hartan andereño bat zegoen, Aintzane Astiazara auzokoz aurrei klasea ematen hasi ziren. Batzordeko kideak horren berri jakin zutenean ekintza ahal zuten indar guztia bultzatu zuten. Lehenengo ikasturteetan, 1973-1974 bizilagunei esker jarri zen martxan ikastela. Une hartan, AGEP-ko lokaldean zegoen kokatuta. Urte batzuk maileguz eskatutako lokaletan kokatu ondoren, 1977an Jakintza Kultur elkartea sortu zen eta Mikelete ibilbideko egoitza erosi zen. Garapena eta sendotzea, jakintza handitzen eta sendotzen zijoan 1971 garren ikasturtean eta Matia Transera gaur egun Aizkorrik kalekoa erretakerak biziren zituzten. 1973 urtean, Erizpaxalekuko San Rafael ikastetxeko laugela erabiliak izan ziren 110 ikasle. Hasieran, jakintzako ikasleen jarraipena. Hasieran, Jose Miguel Barandiaran lizeo horretara joaten ziren jakintzako ikasleak goi zikloa 6. maila, 7. maila eta 8. maila egitera eta ondoren Santi Tomas lizeoan osatzen zituzten ikasketak batxilergoarekin. 1981 garren ikastetxean matrikulazioa zela eta arazoak sortu ziren eta beste irtera bat topatu zuten. Horregatik, jakintza ikastolak erabaki zuen goiko zikloa ikastola bertan ematea, eta batxilergoa Jose Miguel Barandiaran lizeoan ematea. Horretarako, jakintzak Eusko Jaurlaritzari laguntza eskatu zion, eta Maria Kristina ikastetxeko 8 gela erabiliak izan ziren. 1983 garreko ikasturtea beraz aurrezkuntza eta hasiera zikloa errebezain Maria Kristina ikastetxea kokatuta ziren eta hortik gorakoa Erizpaxaleko eraikina. Matrikulazioa gora ziola eta handik gutxio 86 ikasturtean Montpellier ikastetxea laugela erabili zituen 3 zikloa. Azkenik, jakintza beraberatuz. Itxasmendin 2 urtekoak, Montpellieren 3 urtekoak, Maria Kristina ikastetxe publikoan 45 urtekoak eta OH-ko hasiera zikloa. Eta Erizpaxalekoko 109an erdi zikloa eta goi zikloa. Jakintza ikastolak bere historian etapa desberdinak osatu ditu. Klandestinitatera eta berant ikastolen titulartasunaren onarpen ofiziala eta beranduago gaur egungo egoera. Euskal Eskola Publikoa da. Gure eskola eredukoa da, euskarara ikasteko eta bizitzeko daukagun hizkuntza. Gaur egun gure ikastelako familiek 77% ama hizkuntza dute eta beste herrialdetik etorritako ikasleen kopurua 9,8%. Aurten gutxi gora bera 620 ikasle gaude ikastolan eta bi eraikietan banatuta gaude. Eta azkenik gaur egun